Aurreko bilkurari dagokion akta onartzea dagokio. Hogeita behatzen egin den eskulturako akta badukazue, formatu berriarekin denera, bideo aktaren bitartez, eta bestak zeuze dagoen egin batzuk. Esatea hontara bai, gainera berreketzu eskatzen profilik ez ezer hori ikia da. Esatea antolakuntza batzordean aipatu gendula, eskatu gendula, eta bertu adosken dela, eskari eta galderetan aipatzen dian puntuak iten dianak zerrendatzea, jakiteko zeintzuk izan ziren. Izan beharrean bakarrik zeintzuk parte hartu duten, puntua bagitzat. Zare, toldoen gaiaz galdetu da. Eta gero parte hartu du, Jon Riainok eta Kate Andreak parte hartu duten. Bixen puntu bakoitzat zen, baina hori bakarrik. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontrola. Ez dakitu alako behin alkatetza dekretuen argitu beharrekoa edo zarantzazkoa. Hirugarren puntua, onartzea alaga dagokio, handik gaina zinegotzia, autogari berezibar zinegotzi koia izendatua zegoen erakundetan izendatzea. Horreko osoko bilkuran, handik gaina izendatu denuen osoko bilkuranetako zinegotzi. Baina, bilkura horretan ez dugu enkargo horretan egin, eta osoko bilkurak onartu berritu enkargo izendatzen horiek. Eta orduan, horregatik dakatu eguna, Antoleko Nentez Euskal izendatzen horiek, handik gaina pasatzen. Proposamena nintzake, Deabarreneko mankomunitatean titular izatea, Gipuzkoako Patzuergoan ordezkoa, Deberesan ordezkoa, Itziarren enpresa parkean ordezkoa, eta UEMA ordezkoa. Orduan euskotara txarra gara, eta handima gaina, orain artean, Antongaren berezibarrek betetzen zituen kargo horiek bere esku eta anustearen aldeko boskak, baritzek eta itziarren ere bai. Laugarren puntua onartzea, alaga dagokio Itziarko Usaudaleko lehenengo proiektu aldaketa. Itziarko osoko bilkuran lehenengo proiektu aldaketa hau onartu zen, 20.000 euroko dirua bideko proiektu batean bideratzeko, altxortik erabiltzeko. Maide Lopetegik Itziarko Usaudalaren izenean martxoaren 16-an egindako, ez martxoaren 16-an ez, maiatzaren 16-an egindako emezortzian egindako ohiko bileran irizpena eman zitzaion honen aldekoa, baina berrezpena behar du osoko bilkuraren berrezkoa. Beraz, bozkara pasako bera. Itziarko auzo udalean lehenengo kreditu aldaketa egitearen aldeko bozkak, hau bat ez, alde baitz. Osgarren puntua, onartzea, alaga dagokio, Debako bake epaile titularra eta ordezkoaren izendapena. Bake epaileen izendapena urtetik egiten da, eta izendapen berri egitea dagokigu. Gipuzkoako Gobernu Ofizialean argitaratu zen bake epaile izendapenerako norbaitek nahi dute zuen edo, 3 persona ez dute bere mundua, honetarako. Eta balonazio egin ondoren, erabaki dana, edo behintzate antolakuntza batzordean, martxoaren 18-an egindako ohiko bilkuran hartu zen ebazpena izan zen, orain arte bezala, orain arte postu hori betetzen duen lehen Eizagirre Jauregi titular bezala berriro ere mantentzea, eta gero beste bien artean, erabaki zalasi artean, Rafael Martínez Gutiérrez ordezko izendatzea, gaineguko ibilbide hori, eta orduan hirugarren zegoen
personali eskainiko zaio edo esantzeko ordezko izate hori. Eta izena da, Leire Ezkuru Domínguez. Beraz, Leire Izagirre, baile titular izendatu eta Leire Aizpuru ordezko izendatzearen aldeko bostak. Hau batez, onartu. Eta azkeneko puntua, eskari eta gabera. Eskari eta dagoen. Inolako eskari eta gaberarik ez badago, gaurko osoko bilkurari bukaera eman dugu. Eta horreginean, uztailaren ekainaren 25. Eta gara horriz, atxaldeko 7. Eskerrik asko guztioi.